tezia eta diru asko gastatu nahi ez dugunez, guk gure materialekin jostailu bat itea pentsatu genuen. Eta bine baldintza batzu genitio. Batzen, zapatak asia baten tamaina izan beharko luke gutxi gora bera, bigarrena puntu bakar batean eraginda emakuluaren atalak mugitzea gustatuko litzaioke, eta hirugarrena edozein material erabili ahal izango dugu proiektua burutzeko, baina gutxienez hiru. Eta mekanismoak jarraituko dugu. Gure olagarra mugitzeko bi ardatz ditu. Ardatz bakoitzak goma aldez elkartuta dago. Eta ardatz batean biradera bat dauka. Biradera honi bueltak emanez beste ardatzan mugiarazten da. Eta honela gure olagarra mugitzen da. Eta mekanismo horri polea sistema deritu. Guk erabilitugun materialak egurra, plastikozko potia, bi ardatz, bi polea, goma, globoa eta papera, eta gomazko tubua eta barruan alambreak izan da. Hau izan da gure aurkezpena.